Gaur egungo gizartek dauken mehatxu handienetako bat, zalantzai gabe klima aldaketana da, ez? Eta honi aurre egiteko ekintzan aurre nolabait bi ardatz nagusi banatu ditzakegu. Alde batetik ditugu klima larrialdie arintzea edo moteltzea biderautako ekintzak, nolabait atmosferan ditugun negutegi efektuko gasoien kontzentrazioa mugatu edo murriztera bideratutako ekintzak leudeke, baina noski gaur egun ja klima krisia errealitate bada, ja aurreikuspen batzuk egiten zaizkigu, eta nolabait beste ekintza batzuk bideratu behar ditugu, etorriko zaizkigun baldintza berri horietara, inpaktu horietara, hobeto prestatuta egoteko, ez? Bai, gizarte eta lurralde mailan eduki dezakegun egokitzapen gaitasuna eta erresilientzia hobetzera. Eta testuinguru hontan, bai klima larrialdia arintzera begira eta baita egokitzapen gaitasuna eta erresilientzia handitze aldera, basoek egin diezaguketen ekarpena oso garrantzitsua da, ez, bi aspektu horietan. Klima larrialdie arintzera bideratutako ekintzei dagokionen adibidez basoek arreta ikaragarri erakarri dute behaiek karbono erreserba edo karbono ustuleku gisa jokatu dezaketen paperaregatik. Azkenen landare, kasu honetan basoez hitz egiten ari garen zuhaitzek, fotosintesi prozesu bidez atmosferako karbono dioxidoa, negutegi efektuko gas bat den hau xurgatu eta beraien biomasan metatzeko gaitasune daukete, ez? Azkenen zuhaitz hauek, basoetako zuhaitzek beraien zainetan, enborrean, adarrean, hostoetan karbono hori metatu egingo digute, ez? Hortaz, basoetako biomasa bere hortan ja karbono erreserba handi bat edo esanguratsu bat bilakatuko zaigu. Baina badaude beste erreserba batzuk hain begibistakoak egiten ez zaizkiguna, bat izango da baso lurra bea, ez? Ze kontutan eduki behar dugu azkenen udazkenero zuhaitzek hostoa galtzen dutenen, edo adar bat puskatzen denen, edo zuhaitza bera hiltzen denen, hainbat urtetan metatutako karbono hori pixkanaka lurrea pasauko zaigu, ez? Materia organiko horren deskonposaketan lurreko zenbait osagaiekin konbinatu eta horrek ahalbidetuko do lurreko erreserba horiek aberastea, bai, eta karbono hori hamarkadatan, 100 urtetan baso lurretan metatuta mantentzea. Eta gero, egurriaren kasua ere, nahiz eta neurri apalagoan, beste karbono erreserba gehigarri bat izango litzeke. Baina hontaz hitz egiten degunen oso garbi bereiztu behar dugu, ohiko basogintza ereduan planteatzen diren zuhaitz landaketa horiek ez direla basoak, ezaugarri aldetik, oso egitura desberdinek izatez gain, klima aldaketaren ikuspegitik ere egingo diguten ekarpenak alde nabarmena daukelako. Alde batetik daukegu espezieen gaia. Azkenen, zuhaitz landaketetan erabiltzen dien espezie eksotikok, hazkunde azkarrekok izaten dienak, pinua edo eukaliptoa kasu, baita ere karbono erreserba paper hori jokatuko dute, baina konparatzen baldin badegu erreserba bezala duten ahalmena, konparatzen baldin badegu hemengo espezieekin, esaterako aritzarekin edo pagoarekin, ikusiko dugu espezie autoktonoek azalera unitateko metatu dezaketen karbonoa, espezieen arabera, bikoitza edo hirukoitza izan daitekela. Hortaz, bertako basoetako espeziek askoz ekarpen hobea egingo digutez. Eta hortaz aparte, oso esanguratsua da baita ere, kudeaketaren gaia. Azkenen kudeaketak zuzenean ere egingo dalako zuhaizti baten karbono erreserbetan. Alde batetik, espeziei dagokienen kontuan izan behar dugu, bertako espezie eksotikoek, baino askoz karbono gehiago metatu dezaketela azalera unitateko. Konparatzen baldin badegu, esaterako ariztik edo pagadiek landaketetan erabiltzen dien beste espezie batzukin alderatuz metatu dezaketen karbono kopurua, ikusiko dugu bikoitza edo zenbait kasutan hirukoitza ere metatzera iritsi daitezkela. Sarritan entzuten dugu, ez? Klima aldaketaren aurkako borrokan, hazkunde azkarreko espezie eksotikoek nolabait interes berezia dutela, ez? Azkar hazitzen direnez karbonoa ere azkar xurgatzen dutelako.
eta noski neurri batean hori hala da. Azkar azitzen direnez, karbonoa ere azkar xurgatzeko gaitasuna dutelako. Baina kontuan izan behar dugu, klima krisia arintzeari begira, noski beti dela interesgarria karbono hori azkar xurgatzea, baina oraindik ere interesgarrigoa dela karbono asko xurgatzea eta hori denbora luzez metatuta mantentzea. Eta hori da hain zuzen, ohiko zuhaitz landaketek eskaintzen ez digutena. Azken finen, zuhaitz landaketa horiek, lehen hazkunde urte horietan, hazkunde urteetan zehar karbonoa metatuko duten noski, baina behin mozte txanda burutzen den unean eta hemen hain ohikoak diren osoko soilketak edo matarrasa diren horietako bat burutzen denean, alde batetik biomasan pilatutako karbonoaren zati handi bat oso epe laburrean atmosferara itzuliko zaigu. Hondakinak direlako, soberakinak, adarrak, horren deskonposaketatik segiluan atmosferara itzuliko da, eta beraz, nolabait arintze efektu hori galtzen arituko gineke, eta noski, ekoizten den produktu, egurraren produktuaren arabera pulpa dela, su egurra dela, edo altzaritarako erabiltzen bada, produktuaren arabera ere aldatuko zaigu nolabait erreserba gisa jokatu dezaken papera. Baina, ikuspegi global batetik, zati handi bat galdu egingo genuke. Eta berdina gertatuko zaigu lurreko erreserbekin. Batez ere, matarrasa edo soilketa osoak egiten diren kasuetan, lurra makinaria astuna erabiltzen da, asko nahasten da, urte askoetan gero gelditzen da materia organiko sarrera gutxirekin eta gainera nolabait kanpoko asaldatzen aurrean babesik gabe eta horrek ere eragin negatiboak ekartzen dizkie lurreko erreserba hauei. Hor, azterketa oso interesgarri badau Nuneri eta Kitonena nolabait basogintzak intentsitate motaren arabera sailkatuta baloratzen dituzte karbono erreserba gisa jokatzen duten papera, eta oso garbi ikusten da basogintza eredu intentsiboenak direla erreserbarik pobreenak dituztenak, eta aldiz kudeaketarik gabeko edo giza esku hartzerik gabeko zuhaiztiak direla nahiko nabarmentasun handiz gaina karbono erreserbarik aberatsenak dituztenak. Azkenen guk baso heldu bat baldin badaukeu, ez zuhaitz heldu zaharrekin, biomasan metatuko den karbonoa nabarmen handiago izango da, gaina espezie autoktonoak baldin baditugu lehen komentatzen nuen arrazoi horrengatik, eta lurreko erreserbak ere egoera honean egongo dira, azkenen baso heldu bat izateak zer suposatu du, urte askoan zehar lurzoru hori nolabait asaldatze bortitzik gabe mantendu dela, materia organiko sarrera konstante batekin, nolabait babes bat izan duela baldintza meteorologiko muturrekoen aurrean, beraz horrek azkenean lurreko erreserbak ere aberastea dakar. Eta orain arte zeuden zenbait uste, pixkat zenbait ikerketek ere puskatu dituzten nolabait esateko, eta demostratu da baso helduek jada karbono erreserba handiak izateaz gain, ehundaka urtetan oraindik ere karbono gehiago atxikitzen jarraitzen dutela. Eta beraz, klima larrialdia arintzera begira, soluzio eraginkorrenak esaterako baso helduena izango litzake. Eta dagoeneko adituk aurreikuspen batzuk egiten dizkigute, ezta? Aurreikusten da batez besteko tenperaturek gorakada bat jasango dutela, urteko prezipitazio erregimenetan aldaketak egongo diela, ez? Prezipitazioak gutxitu ingo zaizkigu balio orokorretan, baina bai metatuko zaizkigula eurite, zakar edo bortitzagotan. Eta gero gaine eurite horien arten izango ditugun lehorte aldik, bero boladak, luzeagoak, zakarragoak izatea eta gaina maizago gertatuko diela aurre ikusten da, ez? Hortaz, testu inguru hortan, nolabait basoek gizarteari eskaintzen dizkioten onura horiek beharrezkoak ditugu, bai gizarte mailan, lurralde mailan izan dezakegun egokitzapen gaitasuna eta erresilientzia hobetze aldea, bai. Basoek eskaintzen digute
uraren babesa, eta ez bakarrik kalitatezko ur hornidurari begira, baita ur fluxuen kontrolai dagokionean, bai, eurite horiek ekarriko dizkiguten uholde arriskuak eta abar, ez. Baita ere, beste puntu oso garrantzitsu bat izango da lurzoruen babesa. Azkenen orokorrean oso eremu menditsu baten bizigea, daukeun arrisku edo erronkaik handienetako bat lurzoruak zaintzea da, eta ikuspegi hortatik basoek, ez bakarrik lurzoruari eusteko gaitasuna, lurzoru sortzeko ere ekosistemaik aproposenetakok izango die. Eta azkenen kontutan eduki behar dugu, klima krisi honek ekarriko dizkigun baldintza klimatiko berri horiek nolabait prezipitazioen eta erosibitatea edo igatzeko gaitasuna gaur egungoa baina handiagoa izan beharko da, ez? Hortaz, oso kontuan hartzeko aldagaiak izango die, eta noski, gero izango genituzke bioaniztasunarentzako mesedeak eta beste hainbat, ez? Baina noski, guk gizarte bezala basoetatik onura guzti hauek jaso nahi baldin baditugu, lehenengo basoak behar ditugu, ez? Oso kontziente izan behar gea, klima larrialdi honek berak zuhaitzen eta baita basoen beraien ongizatea eta bizirautea ere arriskuan jartzen duela. Hortaz, guk gizarte lurralde erresiliente bat nahi baldin badugu, lehenengo baso erresilienteak behar ditugu. Eta beste behin, adituek horri begira gomendatzen dutena da baso ekosistemen naturalizazioa. Azkenen, zuhaitz landaketak oso egitura homogeneoak diez, eta horrek nolabait zaurgarrigo egiten ditu gaixotasun, patogeneon eraginetara, eta baita lehorten kasurako ere, eta hor daukegu ez 2018ko pinuaren gaitzaren adibide garbia, ez? Eta gero egongo litzeke baita ere suteen gaia. Nolabait suteak hainbat faktorek baldintzatzen dituzte, baina adituek bai esaten dutela nolabait zenbait espezierekin, pinua edo eukaliptoaren kasu, arreta berezia eskaini behar zaiela duten sukoitasun mailakatik, ez? Eta azkenen klima krisi honek patogeno eta gaixotasunen arriskua lehorteena, suteena areagotzea ekarriko duenez, eredu hauek oso asko planteatu beharko genduke, edo ondo planteatu beharko genduke, benetan ze eragin izan dezaketen etorkizunean, ez? Honen aurrean, basoek eskaintzen digute askoz egokitzapen gaitasun hobea eta erresilientzi hobea. Zergatik? Bere hortan askoz egitura heterogeneagoak direlako, bai. Espezie desberdinak izango ditugu, gaina espezie autoktonok, hau da bertako baldintzetara hobetoen egokitzen direnak, adin desberdinetako zuhaitzak, egitura aldetik ere askoz diversoagoak, eta guzti horrek baldintza desberdinen aurrean egokitzeko gaitasun gehiago ematen die. Alde batetik, gaitz eta patogenoen kasuan, baso batean espezie desberdinak izateak eskaintzen diguna da, nolabait, espezieren batek gaitz bat hartzen baldin badu, gaitz horrek zailtasun gehiago izango duela zabaltzeko, edatzeko, baso horretan izango dituelako beste hainbat zuhaitz, beste hainbat espezietakok nolabait horren zabaltzea ekidingo dutenak. Eta era berean, espezie baten barruan ere genetikoki dibertsitate bat izateak, oraindik ere plus bat eskainiko digu, ezta? Horrek ere, espezie baten barruan, nolabait banako desberdinek ere genetikaren arabera, desberdin erantzuten dutelako estres edo eragin jakin batzun aurrean, ezta? Hor da, beti aniztasun hori positiboa izango da. Gero dago lehorteen gaia. Lehorteen kasuan ere, basoetan, nolabait zuhaitz zaharrenek, gazteenei, nolabaiteko babes bat eskaintzen diete, basoan bertan sortzen den mikroklima horrek, bai temperatura apalagoak, hezetasun maila mantentzeak, muturreko baldintza klimatiko horien aurrean ere, nolabait gazteenen bizirautea eta ekosistemaren biziraute hori mesedetuko digute, eta sutei dagokionen ere, mikroklima horrek zailduko digu, nolabait, suteen
zabaltze hori, eta gero kontuan eduki behar dugu baita, aritzak edo pagoak beste espezie exotikoekin, pinua edo eukaliptoaren kasu, sukoitasun maila ere askoz ere baxuagoa dutela. Beraz, ikuspegi hortatik, segurtasun gehiago eskainiko digute. Beraz, testuingurua bere osotasunean aztertuta, garbi ikusten da, klima aldaketaren aurkako borrokan, basoen ekarpena beharrezkoa deula, ez? Baina oso garbi izan behar dugu, zuhaizti mota guztiek edo basogintza eredu guztiek, ez dutela balio klima krisi honi aurre egiteko.